Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaurkoan, Iruñatik oso gertu, baina landa eremu sakonean, Ilundain herrira etorri gara. Etorri nirekin eta ea non aurkitzen dugun baserri honetan. Egunon, Mikel. Bai, berdin. Hemen etorri gara Ilundain herrira eta Iruñatik nahiko gertu, baino galdu gara, ni galdu naiz onaino etorriko. Bai, hurbil dau, baino aldi berean urruntasunen sensazioa ematen honea etortzen zanean, ze bide estu batzutatik eta sartu beharra dau, eta hola urrun bezala gelditzen da. Da hemen txorin kantu besteik ez da entzuten. Eta bidearen iaia bukaeran, ez? Aurkitu dugu baserri eskola bat. Azaldu pixka bat zer den baserri eskola bat eta zer aurkitu dezakegun hemen. Bai, baserri eskola hau da gaina Nafarroan lehenbiziko baserri eskola, orain dela 40 urte sortu zen eta orduan proiektua aitzindarie izan zen besteik etzelako. Eta baserri eskola batean badauzkegu natur baliabide ezberdinek erakusteko nekazaritza mundue eta abeltzaintzan mundue, baserriko mundue. Hemen badauzkegu baratzak, garisoroak eta geho gehien ezagutzen dena baserrie animali mota ezberdinekin. Baserri batean topatu itizken animali klase guztikin. Bauzkegu Pirinear arrazako behiek, ardilatxak, ras arrazako ardik, euskal txerrik, bertako oiloak, euskal oilotako arraza ezberdinek, ateak, antzarrak, erleare asko daukeu eta ezti ekoizleak ga, eta hoxe, belardi zinguratuta gaude, garisoro zinguratuta, basoare baukeu goiko partean, eta denetatik pixkoat baserriko mundue gizarteratzeko. Lehen egiten zen bezala, ez da? Da baserri tipiko bat, bai. Baina ez da baserrian bizi diren pertsonentzako, ez? Baizik eta jendeari erakusteko. Bai. Ze jende mota gure helburu ez da ekoizpena, haragi sortzea eta baizik eta erakustea zer den baserriko bizimodue, nondik etortzen den elikagaiek, nola sortzen den, azindak nola tratatu behar duen, eta nolabait ingurugiroa gerturatzeko tresna bat da baserri eskola. Ze jende mota etortzen da, ze azkenean, ez? Herrikoak garenak, ezagutu dezakegu gehiago nola funtzionatzen den baserri bat, baina azken urteotan herritane azinda kontu hoi asko galdu da, eta orduan, herritatik etortzen zazkiu. Orain dela 30 urte herritatik oso jende aur gutxi etortzen zen, baina gaur egun nekazaleremuko eskoletatik jende asko etortzen zau. Eta, gehien bat eskoletatik etortzen da jendea, umeak, hasi 3 urtetatik eta 12 urte bitartekoak normalean, eta geho familik normalean ume txikikin, aur txikikin. Zergatik ikusten duzu edo, duela 40 urte esan duzu, ez da? Bai. Zergatik ikusten duzu garrantzitsua dela hau gizarteratzea edo bizimodu hau erakustea? Nekazaritza eta abeltzaintza lehen sektorean Nafarroan betidanik oso garrantzitsue izan du da, oraindikoan garrantzitsue izaten jarraitzen du, baina aldi berean jende gehiena hiritan bizi da eta urruntasun bat bezala dau naturarekiko. Eta hori dena jorratzea ingurugiro hezkuntzan bitartez eta baserriko bizimodue erakustea importantea iruditzen zau gizarteantzako, gizarteak sensibilitatea har dezan gure inguruk dauzken arazo eta problematikataz. Ikusten duzu jendeari aurpegi aldatzen zaiola ona etortzen denean? Bai, asko, hemen batez arkumean jaiotzen denean, oantxumean, azindatiki edaunean, umeai begik irekitzen zazkie eta emozioa asko emozionatzen du eta oso ongi pasatzen du.
Ze azken batean gizakik behar do naturakin harreman bat, eta hau puntu egoki bat da harreman hori bilatzeko. Eta ze lan motak eskatzen ditu horrelako baserri eskola batek? Zer egiten duzu zuen egunerokoan? Bueno, gure lana nahiko bariatu da. Alde batetik, baserrie zaindu behar da, animalik, ukulu garbitu, janarik eman, azindai, gero behar den tratamentu, kalbaitari txarekin zer ikusie duenak, gero badauzkeu frutarbolak, baratzak, gari soroak, denetatik pixkoat, mendine bauzkeu larreak, eta bueno, baserrikin zer ikusie duen guztikin, eta lurreekin eta zindakin zer ikusie duen lan klase guztitatik tokatzen zazkiu. Mantenimentu ere bai, instalazioak nahiko zabalate, itxiturek, belar mozketak, denetatik pixkoat. Zarete pixka bat... Hoi da, eta umeak etortzen denean gure eskaintza nahiko zabala da, eta lan ezberdinek egiteko aukera izaten du. Nik ikusi dut web horrian saltzatzen ibili naiz, eta ikusi dut egiten duzuela kanpamentuak, eta Hoi da, bai. Jendea etortzen denean, imaginatzen dut, jartzen dituzuela lan horiek egitera, ez da? Bai, eta batez azindakin harreman zuzen hori izatea izugarri gustatzen zaie. Animalik ukitzea, animalik zaintzea, laztantzea, eta baserriko lanak egiteare asko gustatzen zaie. Ukulu garbitzea, janarik eta ematea, eta geho zepilak eta lanak, eta da hortan denean azindakin harremana duen guzti horrekin oso guztua egoten da umeak eta etortzen den guzti orokorrean. Bueno, pixkat bukatzeko galdetuko dizut, guztiei galdetzen diet zerbait, dela, imaginatzen duzun edo uste duzun horrelako proiektu bat hiri batean aurrera eramango alziteken edo ez? Bueno, hiri batean zailxio da, nekazaritzan eta abeltzaintzan lurre behar da, eta hiritan lurren arazoa nahiko nabarmena izaten da, lurre falta denetako eraikuntzak egiteko. Hemen nekazaleren batean beti hobekixio. Da hemen, aparte gaude, bakardadean, eta baldintzak, nik uste hobeak nekazaleren batean olako proiektu bat aurrea ateatzeko. Eta horrelako proiektu, zahar eta esperientzia duena herriain txikitxo batean egitearena, nori bururatu zitzaion? Hau guain dela 40 urte sortu zuen Eugenio Lekunberri Burlatako apaizak. Orduan Burlatan bazen drogai lotutako arazo potente xamarra, eta handik gazteak atea, eta inguru giroakin lotura bilatuz, zuzendu zituen arazo eta arrisku hori denak, eta hori izan duzen baserri eskolako abiapuntue. Orduan ez da bakarrik abeltzaintza eta gizarteratzea, baizik eta ere bai da insertzioa egiten duen leku bat, ez? Gure baserri dau enpresa handi batean, Ilundain Aritzberri Fundazioan, eta fundazioak lan egiten du gehien bat arazoak eta dauzken gazteak bergizarteratzen o insertzioi bilatu nahian. Nik uste dut, badakidala pixka bat non nagoen, aurkitu naiz, eta nahi baduzu, animaliak ikusi ditzazkegu, erakutsiko didazu, hori ikuste dut ukuilua, eta ilusio asko egingo didake animaliak ezagutzea. Hala, guazen.
imaginatzen dut, bueno, lehenago naiz Mikelekin, baina imaginatzen dut hau guztia ezin dela bakarrik pertsona batekin eraman, así que esaidazue zein den zuen lana hemen. Ni nago hemen Mikelekin baserrian, eta gehien bat arduratzen gara baserria mantentzeaz, eta Iratxe aldiz badu beste zer egin bat. Ingurumen hezkuntzako koordinatzailea naiz. Orduan, bata baserrian eta bestea ingurumen hezkuntza eta nola bateratzen da guztia baserri eskola batean. Egiten ditugun ingurumen hezkuntzako ekintzak egiten dira gehien bat baserrian. Eta gero baita ere ingurumen hezkuntzan egiten den ekintzetako bat da baserriko bizita. Non ikasten dute animalien inguruan nola bizi diren, nola zaintzen diren. Hori zuk azaltzen duzu? Ez. Ez? Ez. Berak azaltzen du? Bueno, nire taldeak, bai. Hori da. Bien artean. Pues azaldu niri pixka bat, zer egiten duzuen horrelako Ni bizita haietan. arduratzen naiz bizita bat etorri aurretik dena antolatzeaz edo prestatzeaz baserrian. Eta zein da lana eguneroko baserri batean? Egunero lehenengo gauza animaliei jana eman. Horretarako gauean eguraldi ona ematen badu eta kanpoan utzi baitugu. Hori jaten eman eta barrura sartu jateko eta bizitan baita ere aurrek edo etortzen diren pertsoneko ikusteko animaliak. Eta gero animaliogu bezala zikintzen dute orduan baita ere garbitzea eta apurtzen diren gauzak eta konpontzea. Hemen ikusten diren animaliaz aparte baitugu baita ere erleak eta erleek ere astero behar dute zainketa bat orduan horretaz guztiaz arduratzen da. Erleetaz gehien bat Mikel, baina animalietaz arduratzen gara Mikeletan. Eta beste taldeak? Gu ingurumen hezkuntza lantzen dugu, eta azkenean, etortzen dira taldeak eta baserria bisitatzera eta hemengo jarduerak egitera, ez? Eta azkenean, gehien bat etortzen dira eskolak eta elkarteak, familiak eta asteburutan, eta gero uda partean kanpaldiak egiten ditugu. Ze animaliak aurkitu ditzazkegu hemen? Nik ikusten ditut animali desberdinak, denak batera, laguntasunean, nola mantentzen da laguntasun hau? Baitugu esango nuke baserriko animali gehienak, baitugu ahuntzak, behiak, zaldiak eta behorrak, astoak, ardiak, oioak, ahateak, untxiak eta txerriak. Eta normalean egoten dira bakoitza bere instalakuntzan esango genuke, baina eguraldi onarekin saiatzen gara beti animalia kanpoan izaten eta kasu horietan ekinoak direnak zaldiak eta astoak eta elkartzen ditugu behiarekin, ze nahiko ongi eramaten dira. Eta ardiak baita ere baitugu 3 ardi mota, 3 Nafarroakoak, eta kanpora ateratzerakoan baita ere ateratzen ditugu elkarrekin. Baina bestela egoten dira animali bakoitza bere instalakuntzan hala ere, elkartzerakoan oso ongi eramaten dira hien artean. Esan duzu lehen baserri animaliak, ez? Zer desberdintasun dago baserri animali baten artean eta edozein animali baten artean? Baserriko animaliak dira domestikoak direnak esaten direnak. Bere izten dira beste animali batzuekin direla guk zaintzen ditugunak eta haiek horren truke esango genuke zerbait ematen digutenak. Txikiei esaten diegu beti bizitan joaten gara ikusten animali bakoitzak zer ematen digun. Ze ez digute denek berdina ematen, baina adibidez zaldiek iragan batean ematen ziguten garraioa edo soroetan eta lan egiteko laguntza. Behiek, haragia eta esnea, hori animali bakoitzak badu bere gauza eta guk horretarako zaindu behar ditugu. Txikiak etortzen dira, txikiak, nagusiak, edozein pertsona, zer da gehien galdetzen dutena, zer da gehien harritzen dituena baserri baten inguruan? Nik uste dena, ez? Azkenean, igual herrietan bizi garenok eta bai dugula harreman gehiago, ez? Naturarekin, animaliekin eta dena delakoa. Obaratzarekin baita ere. Eta, azkenean Iruñerrian gaude eta gehien bat dira Iruñerriko eskoleketa eta nabaritzen da, ez? Azkenean. Kontaktuan egotea animaliekin eta hori azkenean gauza horiek ez, harritzen dute, harritzen die, ez? Ze askotan etortzen direnean hiri bateko eskolak da lehenengo aldia ikusten dutena horrelako animali bat. Hori da. Ez dute aukera hori, ez?
Orduan, pues bueno, bai. Mikel ere bai galdetu diot, baina zuek hemen zaudetela ere gustatuko litzaidake jakitea ea uste duzuen posible izango litzatekeela horrelako proiektu bat hiri batean egitea. Aurpegia guztia sanditzea. Oso zaila. Ze azkenean animaliek behar dute tokia eta behar dute natura. Bai. Eta lasaitasuna baita ere ez. Eta hiri batean beharko litzateke toki pila bat horrelako eremu bat eskaini izateko animaliei eta bizi baldintza onak eskaini izateko. Orduan herrian, hiria baino... Asko zobe. Bai. Nahi baduzu ikusiko dugu, erakutsiko didazu pixka bat gehiago nola bizitzen den eguneroko lasaitasun hau esan duzuena. Vale. Bazen. Skibidi bop, skibidi bang, mesielek repizin the game. Hau txakarrotuta polemika bilatzen beste behin. Ma flow txuku train, lehiakite jo chain. Ta esan badaukeula txapelduna asmatu zein. Juan is my name, eta ez dut urte gutxi. Ez dautu nitun bombotaka jauain ezin ditut utzi. Amonak betidanik esan dit galtzagorago jantzi. Ta ordunen itun ez ilo, hain ez dauzket zertan jetxi. Number one MC, keba, adarra jotzen. Eitalare bazpanelo tunikate motzen. Bilatu aterpe batek aitza etorri baino lehen txikiziontatik anbagabigak ez zaitu salbatzen, ja. Baserriak animaliak ditu, baino baratza ere bai, eta beste animali mota batzuk ere bai. Joan gara pixka bat hortikan, jetxi gara eta eraman nauzue leku honetara, non gaude eta zer da hau? Bueno, hau da Ilundaingo baratza ekologikoa, lantzen dugu ekologiko moduan, orduan, bueno, ikasteko leku ederra ez, eta hemen topatzen gara Ilundaingo Fundazioaren programa guztiak, hezkuntzako programa guztiak, eta gu baita ere aurrekin eta. Eta, bueno, ze lantzen dugu baratza batean, ez, pixkat barazkiak, hemengo barazkiak, sasoiko barazkiak, eta pixkat ideia da ezagutaraztea, ez, eta nondik etortzen den janaria, eta pixkatola. Eta animaliekin joango naiz, imaginatzen dut zer den hau, imaginatzen du baino ez dut ikusi horrelako bat inoiz. Ze oso handia da, ezta? Zer dugu hemen parean? Hemen duguna da intsektu hotela. Lehen genituen baratzetik banatuta batzuk txikiagoak egiten ditugunak hemengo proiektu batekin. Baina erabaki genuen eskolekin eta oso ikusgarria izateko eta erakargarriagoa izateko eta bat handian egitea. Eta hau erabiltzen da baratzen sortzen diren plagak eta ekiditzeko, saiesteko. Gainera egin genuen etorri zen eskola batekin, struktura eta eraiki genuen aurretik, baina egin genuen haiekin bete, eta egia esan proiektu polita izan zen. Bai. Hotela, kuriosoa iruditzen zaitze dauka sarrera bat eta rezepzio bat edo horrelako zerbait, ez? Ez dago txekinik, ez dago. Baina material desberdinak. Ze azkenean intsektu bakoitzari gauza desberdin bat gustatzen zaio. Orduan intsektu desberdinak erakartzeko sartu behar genituen material desberdinak. Eta ze lortzen da material bakoitzarekin edo ze lortzen da hemen barruan orokorrean, ez? Azkenean saiatzen garena da testura desberdinak jartzen, ez? Material desberdina eta orduan, intsektua bakoitza erabakitzen du bere gela, ez? Eta horrekin lortzen duguna da hemen geratzea, ez? Eta gero intsektu horiek jate dituzte beste intsektu batzuk, ez? Baratzean eta kalteak igual sortzen dizkigutenak. Orduan, esaten dena borroka biologikoa, ez? Pixka. Orduan, pestizidak eta ez ditugu erabiltzen, beraz, hauek dira hemengo langileak, garrantzitsuena gainera.
neskak, ni emakumea naiz eta herri batekoa naiz, eta baserria ez dut, baina ezagutzen ditut baserriak. Orduan, gustu asko eman dit hona etortzea eta emakume gehiagorekin aurkitzea. Zuek nola ikusten duzu emakumeen papera baserri batean? Nik uste hemen ikusten dena ez dela ohikoena, baina nire itzat baita ere, oso polita da hemen gehien bat emakumea gaudela lanean, eta baita ere aurrei erakutsi ahal izatea baserria ez dela bakarrik gizonen gauza. Eta baserritar bat ezin dela bakarrik gizon bat izan, emakume bat ere izan daitekela baserritarra eta arduraitu daitekela animalietaz eta baserrian egiten diren lanetaz gizon bat bezala. Esan duzun bezala, normala da emakumeak baserrian egotean, ikuste dut antzinan ere bai horrela zela, ez da? Orduan, aurreraka, atzeraka ari gara, zer uste duzu ezuek? Aurreraka, atzeraka, begira, lehengoa rekuperatzen, ez, pixkat, eta ikuspuntua atzerantze begira, ez? Baita de aurrera, baina. Pues aurrera jarrai dadila, eta geroz eta emakume gehiago aurkitzea bai landaremoan eta bai baserritan eta edozein proiektutan. Bueno, neskak, eskerrik asko zuen harrerarengatik, eskerrik asko zuen baserria den leku hau erakustagatik, eta espero dut hemendik aurrera Nafarroan eta Euskal Herrian emakume gehiago gotea baserretan eta baserri gehiago gotea. Mi esker. Ez dizut inoiz esan, nolakoa naizen ilunpetan, nor gorroto izan dudan. Nola itotzen naizen, nire kontra bezadanetan, isiltasunetan.